Phishing iruzurrean kaltetu izan zara, zure bankuko datuak lapurtu eta kontu korrontetik dirua kendu badizute, entzun horretaz honako hau. Orain arte, bankuen jarrera bezeroaren arduragabekeria argudietzea izan da. Ustez, kontsumitzaileak erreala den enpresa bati eman baitizkio datuak. Auzitegi Gorenaren azken epaiaren arabera ordea, bankuek ezin dute beste alde batera begiratu. Epai honek asko eta onerako aldatzen ditu gauzak. Alde batetik, bankuak eragiketetan segurtasun maila indartzera behartzen du. Eta bestetik, eta garrantzitsuena, bankuek kontsumitzaileari iruzurraren ondorioz lapurtutako dirua itzuli beharko diote. Eta ez itzultzeko arrazoi bakarra, bankuak kontsumitzailearen zabarkeria larria frogatzea izango da. Hau jakinda, jokatu ezazu zure bankuko datuekin arduraz, eta kaltetu izan bazara jarraitu honako pauso hauek. Lehenik eta behin salaketa eta ondoren erreklamazioa bankuari.